Ikerketa berri bat aurkezten dugun guztietan gogoratzen dizuegu, ba, emakunderentzat oso garrantzitsua dala, ikerketak egitea, gure realitatea hobeto ezagutzeko aukera ematen dozkue, eta zentzu horretan ba, politika publiko egokiagoak erabakitzeko. Urtero, emakundetik berdintasuna eta generoarekin zerikusia duten hiru ikerketa laguntzen ditu beka deialdi baten bitartez, eta hauetako bat da gaur aurkezten duguna. Hemen nirekin Mentxu Ramilo Araujo ikerketaren koordinatzailea dago, eta berarekin batera Eva Martínez Hernández dago baita ere. Biak eta Mirianekin batera eratutako lantaldeak jaso zuen ikerketa egiteko beka horietako bat, eta gaur honen berri emateko hemen daude. Ikerketa honetan aztertu da zein den emakumeen parte hartzea Arabako kontzejuetan, eta honetan sartu baino lehen nik azpimarratu nahiko nuke emakumeek erabaki politikoetan parte hartzearen garrantzia maila guztietan. Hau da, berdintasun politiken ardatzetako bat. 1985ean Pekinen egindako emakumei buruzko munduko konferentzian adostu zenez, emakumeen botereatzea, euren autonomia eta egoera sozialen, ekonomikoaren zein politikoaren hobekuntza oinarrizkoa da, gobernu garden zein arduratsua lortzeko, eta horrez gain bizitzako esparru guztietan garapen iraunkorra lortzeko. Antzeko zerbait esaten du garapen iraunkorrerako bosgarren helburuak, emakumeen alduntze eta parte hartzerik gabe ez dagoela garapen iraunkorrik. Beraz, argi dago, erabakiak hartzeko orduan, emakumeek eta gizonek berdintasunez parte hartzeko helburua lortzeak oreka ekarriko dauela eta hainbat onura gizarte osoarentzat. Hala ere, egun, oraindik emakumeek arazo asko aurkitzen dituzte parte hartze orekatu hori lortzeko, eta hau maila guztietan ematen da, baita tokiko administrazioetan. Gaur aurkezten dugun ikerketak Mentxuk azalduko dizuenez, erabakitze esparruetan emakumeen parte hartzea bermatzeko beharra azpimarratzen da. Izan ere, Arabako Kontzejuen administrazio batzarretan emakumeen ordezkaritza orekatu bat lortzeko bide luzea geratzen da aurretik oraindik ere.